Basaurin batu gara, gaurkoan benepin, bertzotaz hitz egin, danontzat atsegin. Luz eta zabal berbaz, guztiok hemen fin, ondo pasatu baiez, gaurkoan eugenikin. Ze polita eta ze hobea, kaixo gaizien, Aupa, egunon. zelan gabe, Oso ondo, bai. ze ilusioa. Eta konforme, ez da gutxi. Ondo izatez, konforme. Baina domeka goiza da, eta hemen elkatu gaga Basauri, eta benetak eskerik asko etortzea. Ez horrek, placer bat da. Asiak okrezkoan dago euskal filologia ikasi zenuen. Bai, euskal filologia ikasi nuen berandu. Nik nire ibilbidea izan da, lanbide heziketa ikasi nuen, eta gero lanean aritu izan naiz urte luzez fabrike ezberdinetan, lantegietan, eta gero herriko bertso eskolan eta Jon Lopategiren eraginez eta aldizkarian euskaraz idazten, eta beti eduki dutelako ardura bat, ez da, euskararekiko, eta esaten ziaten, zuk ikasi behar duzu euskal filologia edo zeuzer aritzeko denbora galtzen ari zara lantegian, eta, bueno, animauta, 27 urterekin aurkeztu nintzen hori mayores de 27 edo 25 años delako hori, selektibitatearen ordezkoa dena, eta gainditu eta amaitu nuen, ondala dozena bat urte edo, asko gehiago ez, bai. Zer eman dizute ikasketa horiek? Zer eman didaten? Bai. Eman didatena da jakituria bat, lehen eneukana, lehen konstiente ez nintzen gai askotaz, gaur egun konstienteagoa naiz, lehen gauzak egiten genituen igual maitasunez edo inertziaz, orain ja beste era batera ikusten ditugu euskara testuak eta ekoizpenak eta bertsolaritza eta, bueno, dena oroar, bai. Meñekan bezuzaga, baina nungoa zaga. Ni izatez mungiakoa naiz. Baina aita da meñakakoa, ama harrietakoa, eta duela urte batzuk etxetxo bat egin duen lako adosatu bat, eta antzi bizi gara aita eta amagaren gandin neiko hurbil, meñakan. Esan duzu, fabrikan hasi zinela eta kezka edo agurua hori zenuen euskararekiko. Eta nire galdera da, behin karrera bukatuta nabaritu zenuen zugaen edukarekiko hobekuntza bat edo nola sentitu zinen. Bai, ikasketa gehiago izan dira neure burua justifikatzeko bide bat, ez da, bai, euskaltzalea amorratua eta idazten ibilten nintzen Ontzebarri aldizkarian, da, hau nor da, eta, langile bat, eta, klar, ez daukazu kurrikulum bat esateko, euskal filologoa naiz, eta hemen aritzen naiz, eta beste presentazio gutun bat dokarta bada ikasketa baki izatea, eta horretik egin nuen gehiago bat, eta gero horrek ate asko zabaldu dizkit. Esaterako gaur nagoen lekuan euskal irakasle ez nintzen egongo, eta euskal kulturatik edo mundu horretatik urrunago egongo nintzen, ikasketak izan espanitu. Baina hasier legageta ere ikusi dugu berrikia munduan, ez? Orain momentuan nago oso aktibo, baina egon izan ez Bizkaiko txapelketan 96an parte hartu nuen lehenengoz, eta gero arrazkero 2 urterik behin etengabe ibili izan naiz, ezta? Eta, bueno, hasikerako ilusio indarra ja apurka ahultzen joan zait, eta beste gazte batzuk etorri dira labotik, eta abiadan pasatu naute, baina, bueno, pozik nago, oraindik ere, naiz eta holtza gainean txapelketan aurkeztu ez,
Bagoten naiz esparrin moduan beste gazte batzu laguntzen eta beste entrenatzen eta bertso mundutik eskara askorik urrundu. Zein da gaztenkiko ematen diezun konsejurik garrantzitsu edo kontuan eduki beharrekoen. Gazte orokorrean edo, bai, bueno, gazteek orain, eta etxean ikusita badaukie edo badaukate halako aisialdirako eskaintza zabal bat erdaraz. Erdaraz diotez, gazteleraz, ingelesez eta beste hizkuntza askotan. Bila desatela ahal baldin badute, euskal muinen edo kulturan edo gure euskararekin zerikusia daukan arloetan bila desatela euren nahia edo. Horrek zer esan nahi du, gero eta kanpoko eskaintza zabalagoa daukagun heinean, orduan eta euskal gazteria euskaragandik urrunago bizi da. Eta horrek dakar arriskua euskara bera galzorian edo bintzat ez dela erabiliko aurrerantzean gaur edo sozio baten erabiltzen zen beste behintzat. Orduan, bila desatela, egon baldin badaude, bai fijo, badaude esparruak euskaraz osasuntzu bizteko modu, bertzolaritza esatenako, edo antzerkia, edo dana dalakoa, edo beste, edo filma laburrak, edo dana dalakoa, aurki dizatela euren fokua edo euren arretagunea euskararekin zerikusia daukan arloarekin. Hori da nik eman nahi nizkien edo eman nahi diedan aholkua. Hortan jarraitu dezagun, hori sustatzen jarraitu dezagun, liburu bat idatzi duzu, aitortu behatzen oparitu egin idala, eta zergatik idatzi zenuen liburu hori. Beitu, aspaldi idatzi nuen edo bildu, gehiago, hasikeran bilketa lana izan zen, eta izan zen Lazkao Txikirekin azken afaria. Handik utxira hil egin zen, eta bueno, gu izan ginen berarekin azken afaria, Jesu Kristo erantza deko, ez egiten harina izan, baina ohore bat izan zen, Lazkao Txiki ezagutzea, noiz eta hil aurretsuan, ezta? Eta arrezkero, kontuatu nintzen, bertsolari izen handiko bertsolari guztiek daukatela biografia bat idatzita. Hasi Basarri, Txirrita, Ustapide, Auspoa zailean batez ere. Eta gure herrian, bazegoen bertsolari bat, Juan Ormaetxe, Taket, eta bere izena darama gure bertso eskolak, eta esan genuen, ostras, honek ez dauka libururik edo ez dauka biografiarik, inork ez daki nor den Juan Ormaetxe Taket, eta Bizkaiko txapelketan bigarren geratu zen 58an Valentinen Beiteren ostean, eta bere garaian bertsolari ezaguna eta potente bazen. Eta, inork ez daki edo ezekien bere berri. Orduan, kezka horrek eragin da, liburutxo bat egitea otu jaten. Eta handik urte batzutara, beste bertsolari bat bazegoen Alboko herrian, eta hausan Eustokio Eulea, Eustokio Larrabeiti trabudua Eulea langintzaz tejedor, Eulea zelako, eta ak ere, bertso idatziak edo jarriak oso onak zituen, Zazpino bioak orain ospetsu egin direnak Irutrukuren bitartez, eta beste, edo Onkatikako Bernarda, edo Pedro Iturburuko, bueno, bertso sorta, enkarguz egindako bertso sorta ugariren egilea da, naiz eta danak sinatu ez, baina estilo baten barruan sartzen da, oso bertso jartzaile ona da, oso ona da, eta esan genuen, honek bere merezitu bere lekua, orduen beste liburu bat egin genduen, Eustokio Eulea aipatzeko asmoarekin. Eta horrela ibili gara, horrela joan da gure denbora. Orain azken aspaldion ez dut astirik izan, edo hori eta aitzakia hartzen dut, zentratzeko beste bertsolari batzuengan eta antzeko zerbait egiteko. Denborarekin egingo dut, zorretan dago gure eskualdeko bertsolari izengabeko askorekin. Hori jakin gugan bat, egingo zenuke bertsolari ezkutuan dauden bertsolari gehiagoen biografiak. Hor badaude Jose Bilbao, Jose Unbe Txori esaten zegune, eta horrek esteko bere leku edo esparru propio eta horrek badeko zer esana, eta orduen bere kastresana eta pujana eta horreia,
Txorierri ingurutik ibiltzen ziren bertsolari edo koplariak ziren, ezta? Fenomeno berezi bat eman da gure lurraldean eta da, gerra aurrean, bertsolari bari koplariak ziren, eta bertsoa osatzeko erabe, esaterako errima egiten zuten, ez dakit, gainera eta leba, eta gero, 3. eta 4. bertsoa, dudarik eta, ez dakit, nik, ez zen. Orduan, errima, berekoak, hozkideak, eta gero beste errima. Horrek esan nahi du, koplariak zirela, ez zirela bertsolari soilak. Gaurko moduan ezagutzen dugun bertsolariaren eskema ez zeukaten beraien buruan, haien buruan. Eta orduan egiten zuten bertzokera zen koplaren eratorria edo. Eta hori fenomen hori gurean eman da. Baina bakarrik gero etorri zen Zoritxarreko gerra, zibila, hor galdu ziren asko eta asko, eta gero bueltan bertsoaren formatua ezberditzen hasi zen, Gipuzkoako eraginez, bertsoa taiutzen hasi zen, eta horrek geratu ziren pixka bat marginauta edo. Baina kalidade honeko bertsolariak ziren. Zeintu izango dira, kontu hauek balio dizkigute kontuatzeko bertsolaritzak badaukala bere historia atzetik ez. Bai, gainera guk ezagutzen ditugu bertsolari izendunak, ez da, hemendik 200 urtera Amuriza bat edo liburutan, eta edo gaina, edo Maialen Lujanbio edo Amets Arzallus agertuko dira. Baina beste asko eta asko ez dira agertuko. Eta horiek mendiak bezalakoa dira, hori da, mendiak bezalakoa dira. Batzuk nabarmentzen dira euren garaiera gaitik edo garrantzia gaitik, eta beste asko pasatuko dira historian zehar, inork jakin barik. Eta horrei bizkatxo bat argi emote berez legoke gaizki. Bueno, mira ez momentu hau oparitzea gaiti benetan. Plazer handi bat izan da, Eugeni. Bidaleko diego, agur bat gure ikuslei. Bai. Venga, gente, agur! Agur danori, ondo izan.